Gauaz
audio joan zitzai zut batetan. Eguna zerbait alegratzen naiz, gauaz beti benetan. Eneganako amodioa joan zitzaizun batetan.
zu bainan ez dut sinetxiko. Ezinezkoa da, gezurra baizik ezin da izan. Gezurra la errukia, bat ala bestia bosta sola zait biak. Loizkoak baitira, batzen ditut gauza batzu ikusten batzu pixkat gai berdina jogatzen zela eta gero askotan hori eginda hartzen dut berriz hori alde suri bat eta saatzen nahi zari ez dakit idatzitakoaren esentzia txiki man berriz idatzi izan astapen ditik eta hori eginda berriz blokatzen gara izu eta ez berriz ikustea egiten bizko gaitzak eta pixka da osatzea ez dakit gutxi gura bera hori. Zer da gehien arreta ematen dizuna? Zuri gertatzen zaizkizun gauzak eta hori azaleratuta islatzeko beharra edo kanpoan ikusten dozunaz hortaz idazteko beharra daukazu? Eta ez hasiko na filosofia hinduista gaipatzen eta bera. Ez berkat dut askotan gauza bera da azken finean. Zutia, segun nora sentitzen zaren ikusten duzu mundua bide batetik eta segun ingoetzen zaituen munduak sentitzen zera diferente ere beraz azken finean. Beti zaitut zaitasunak bere izteko letra personalak edo intimoak eta letra sozialagoak edo zenta azkenpean diretzen zait askotan oso lotuak direla. Eta horrengo kantaren letra?
adibidez, ate bateako, edo horrengo kantaz, edo kantu eta historia bereziren bat, badaukazu? Ez hori da, hori da, duztuki, berriz, gora bost minutuk ez orti dintzera, azken binean, kantu hau bezan, kantu hau izan da bezan zentzuan, zen tekstu bat nuena, hola, behin izanatu entzien gauan, eta gezik jentitzen, eta jentitzen gauza kaputatzen, eta frantzisez izan zen, eta gero, banuen musika hori aspalditik, eta jentitzen bezan zen, igual, sartuko dut letra hori hortan, eta jentitzen itzultzen edo, hobeto erran da, berriratzen, berrirazten euskaraz, eta azken binean bakarrik itzulpena hautsa eginez kasik sartzen zen ondo buruan neukan melodian, beraz horrela eretzi duen hau nahiko ez egeski beno nia asko landu gabe. Hau esango dugu izan dela meta kontzertua ere, meta elkarrizketa, ze atzo, bueno, elkarrizketa prestatu beharrean edo egin genuena izan zen gure artean hitz egin eta komentatu eta zen, bueno, ba, etxean bezala egingo dugu eta momentuan gauzak ateratzen duzuazen nenean egingo dugu eta ezer gehiago prestatu barik. Atzo galdera hau egin nion momentuan erantzun nago esan zan da, horre esperoan agian beste gauzateterako genuela berriz ere topatu dugu historia. Historia hau kantarekin. Zerut beste etxera bat konatu kantu berari buruz ezan gara. Itxaran behar nuen apur bat gehiago galdera hau kantzeko. Glorias, ez da lurrik ikusten, olatu ezin isiluen.
izan eta eta hitz egin zan Willy Simonekin atxeden hartzeko tenorea iritsi zitzen zuela, bueno, ba, esantzen dutenean, publiko dintzen dutenean, aukera bat zala edo arrazoietako bat izan zitekela zupo akartako ibilidari ekin dezenio dako. Hori ala da? Ba, bat ez edo, zidan denbora ez, berba, azteko, berba behartu da okan egitera. Taldea duen bitartean, beti duen hori askotan, bizitzen egiten duen askotan, bizitzen askotan egiten nengo zala, ametsak beti geroko ustea, eta beti, ba, egun batez ingo dut hori, eta beti nintzen, egun batez ingo dut, bizka bat nik, kantu hauek ingo ditut, eta azken finean, berba bizitzak ekartzen dizu momentua batzutan gauzak egiteko, eta hori, talerekin eskantzu egin nuen, eta nik uste duen, kriston duak egin nintzen, eta musikan txegitzeko ara ez, eta horako gauza personalak. Eta oso da, sartu nintzen etxera, eta egin nuen lehen gauza zen hasi berriz gitarra hartzen, eta maketatzen idei zahar hauek, pentsatu gabe diska bat handa, eta nintzen gola, nahituen kantu hauek kanporatu eta gauzatu. Eta ez existitzea bakarik niri buruan, baina ezik eta benetan kanpoan. Eta maketak egiten hasi nintzen, hori bizkaidu da betez, eta hor kontuatu nintzen bazera berrogoi minutu musika, eta hor hasi nintzen hor amesten benetan, ja, igual hori ipitzen dut binedo edo baten gainean, eta izaten lan goza bat. Eta hor hasi zen prozesua, txapekin hastea, sartzea arremanetan ikusteko bera prezitzateken grabatzeko diska, eta hori besetu zen erabete batzu lan dago. Eben bai, ia da, txuraski gurizekin ez bagen guen pausa hori egin, ez dakit, oso hartuko nintzen edo denbora hartuko nuen hori egiten. Eta egin oso gainera, zelatzen izan zen nuela musikan jarraitzeko edo ez? Bai, guri hau batik unero, eh? Ez dut, ja. Baina gaur egun... Kartu bat gezin platu eta gero, esatzen ez itxerat, ba, azken kontzak, azken. Epi azkena. Pero etxe, ja, eta gaur zira, azken bat, ego. Nei, izan zian hau azken egon kontzertu zela jirakoa, baina bero ikatzen ez guztia atzuk meren, zula. Epi da gira esatzeko, beti jende hau zen duia. Azken gau da. Dena dena ere, nahiz eta azkena da neten gabe, musikara profesionalki jarruteko gogoa ditzen nuen, ez? Bai, hori ere pixka batzutan beste zantzuan ikusten dut. Erabakia izan da musikari ematen lehentasuna beti. Eta azken pilean izan dira gara ibatzu nuen, zer nola lan eginez, denbora erdiz egintzen dena batean hori, eta denbora musika egiteko aldo izan bat. Gero bizitza minimo sozialekin denbora gira izateko, eta gero hasta hortaz bizitzen hortu duen musikin azken garaietan, eta gero berriz edo prekaritatean zain gara jaman, ja, azken pilean gauza da musika egitea atope, eta gero biztan da helburua, gaur gugu hilo bezala berriro, eta lortzea hortaz bizitzea hori da, zan ametsa, zen ezka jatu hortaz. Bale, bantzen dezago, zer hori dago? Gertzu bat izan thank you.
zera ituztu. Zertaz dudan solasa, emazuek asu. Esplikatuko baitu, albezain justu. Zarre zain prestu, odola zautoztu, bihotzare lastu, gorputza beraztu. Orain ogazte banintz, banuke goztu. Zargazten arteko, hau da parabola. Zuzen esplikatzia hainbat gogorda. Gazteak ez daiteke adin batez molda. Gorputza sendo eta azkar du odola. Zar ez da hola iragan denbora etortzen gogora. Ezin kontsola nik ez bihurtzen baita zaharra argola. Egunak badoazi egunen ondotik, ez dira gari duri joaiten argatik. Atzo eguzkiaren distira zerutik, egun obela jargi itxaso aldetik. Euria ondotik, hasi da gogotik, odeien artetik, hortakotz badakit. Erituko naizela guztiz geroztik. Thank you.
facultade de sentir un espacio. Sartu zinenean diskoa grabatzera, atzitzen genuen ume bai, zematik hasi zenuen, zelakoa izan zen prozesua, eta itzen genuen apur bat arren inguruan, ahotza segitzen zenuen. Iakineko nuke zerronkak planteatu zituen horrek, esan zenuen maiatzen sartu zinela, nola izan zen proiektu hori, prozesua, zerronka, zer pentsatzen zenuen egiteko gai zinela, zer izan zen gero, zer aldaketa izan zenituen, nola bizitzen zenuen hori? Iakateko izan da, momentuan esperientzia nahiko gogorra. Denik estudioan sartzea eta saiatzea da gauzak egitea labur, ematen zuten soan. Astapenean oso onki pasatu zen eta gero eta demola gutxeago daukazu eta nahiz eta zu izan bakarra proiektuan presione bat sortzen duzu zure buruari eta zentzen nahiko gogorra. Lehen tomak egin dintun eta gero ahotsekin ez zen biziki gonten. Eta horrela bat ikon grabatzea ahots guztiak berriro etxean. Batera hartu grabatzeko, estudioko batera da, egin familiako etxe batean duguna duzeidean da joan, eta nago etxe handila atola pixkat zisoratua den ematen du beste garai bateko etxe bat, ez? Eta han egon nintzen zenbat astez, eta hartu dituen dagoa aste bat, bi osorik, bakarriko hortan agitzeko agotxean galatzen. Eta izan zen nahiko gogaz, eta astapenetik, baduen kriston margena hori kontent izan artean esibitzeko, eta beste gauzala ez lortza egokerian, ez? Ezen ginean ea beti dozu gogoa eta tentazioa esibitzeko, berriz egiteko, berriz landu, berriz gehitu, eta azken ginean ez da esikoan egitzen. Beraz, hori zen miskat desafio handienak, ez da egin izan, azken ginean bederen ea kontent nintzen lantzea efektuak momentu berean, eta batez ere intentsioa sartza kantuta. Zuret hori, saatzen nahizena egiten, intentsioa sartzen gauzetan, eta askotan estudioan bertan zaude pixkat kokatua, egin behar da egun horretan hori, eta azken pinean ez da erresa. Hor, adonte erazen berriz hartza kantak, berriz hartu letretan ondo, eta nahiz eta notzutan gogorra izan, eta ja, saiatza fitzea intentsioa eta emozioa kantorena. Eta gainera, diskoa eraikitzen zua zen heinean, perfekzio horrek gehitzen ditu gero eta detaile gehiago, ez? Eta gero hori zuzenekora eraman behar da. Ba, hori kontatzen duena, ez azken pinean nire ideia disko hori egiten ez duen argi bat ere joko duen zuzenean, eta azken pinean ez dut hori kontutan hartu. Da, nik denon egin diska bat, eta egin kantak buruan ez bezala, eta egin. Ideia zen dena nik egitea, beraz, jo ditu tresna guziak, sargu bateria batzu, idatzi duzenak, baina ez dintzen gai dutzeko dut, no? Beraz, ja, programazio egin nuen, eta bat edi diode bat erakutsi beren dutzeko nahi nuena, eta beraz, limitazio horrekin, nik egitea dena, nengoen ala ere dena izatea bezan bat ere buruan bezala. Gustatzen zait limiteak izatea, ez da ere hori ere dut erigabe behin mazoaz, ja, erokerian edurten zidan ere, azken ziren beti bada aukera zerbait egiteko hobe eta hobe, oh, badak ezin nire limiteak eta honekin egin duzu. Diskoa grabatzen amaitzen duzu, edo diskoa grabatzen joa zen nenean, norbaiti erakusten diozu lehenago? Ez. Normalean bai, diska hori ez duen bat ere erakutsi maketak hauek egin dituen eta entzutzen zut lau edo bost pertsona. Txap hori zentatu egin egin bai duen diska eta gero bizpa hiru lagun eta konfientziazkoak zentan egin nala ere ez dakit zen entzuna azteko pixka deskagatzeko zen gara maukaz hori eta guetan bedean behar duzu ez autatzen dituzu lagunak badak izanak maitatuko dutena entzuten dut eta ba, oso ongi da eta hori, beste jendeari erakutsi gabe, joan erabaki nuen grabatzea diska eta joatea horrela. Eta diska ere bera, fabrikara bidari arte, ez duen entzuna hazi, behar ba, mar bat pertsona edo, laguntzeko autatzean aurrera penkantua. Baina, entzuna hazi dut, berandu egizenean zerbait moldatzeko. Eta beldur nintzen, ja, sobera afektatua izatea, eta batek izatea nazidan, ah, hori ez dut zubera baitatu izatea, ostia, izan hori ez da bat edo hona, egin marrut berriz deno, hori, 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 hori,
Bat dinosu, utzi diezula diskoa lagunei, amar bat lagunei, singela hautatzeko. Bai. Eta, ze karta irabazizu? Bueno, hemen sogotzen, badakit, ateo duena, nire duena. Hori, gauza bera, zen nahi noen piskat iritziak izan, ikusteko, beti espero duzu azken pinean izatea, diskak entzutea diskaten izatea. Oh, kantu hau singela da, fijo, fijo. Ezka pian beti dituzu lau hori erraten, hiru hau eta beste bi hau, eta ez den kantu bat hori ateratzen. Beraz, ez duenik, uste dut, gehenik ez maite, ben, obetu ikusten da single bezala, eta baneken diskaren inguruan promoa egin behar nuela, eta beraz, promoa egiteko, pentsatu den dianik, egitea kantu batzu zuzenen eta akustikoan, eta beraz, nahi nuen alda zen single hori izatea kanta bat jotzen duela gitarrarekin. Eta hortik erasen nintzen distorsio mundua egiten, zer lehena lantu duela pedala honekin. Beraz, gomendioak bat ez ere agian erabili dituzu, zuk nahi zenuen hori berresteko, beste zertarako baino. Bueno, guk nahi genuke zure gomendio bat izan ere. Bai. Literatura alorrean libururen bat. Bai. Liburua ez daukan nirekin, badu ikusteko joko dudan kantoarekin. Joko dudan kanta da kanta bat diskan dagoena, da diska estendu edo, da kantu oso labura, esaldi bakar bat. Eta zuzenezkora eramateko tenorean, nintzen nahi nuela pixka eta beraztu kantu hori, eta ez dekien nola. Eta momentu berean, deskubritu nuen Facebooken bidez, YouTubeen bidez, poeta mexikar bat, nintzen dela Jose de la Serna, eta tipoak idaztean ditu liburua, duen izena ez daukat baina aurkituko duzu egeski. Olerkiak dira eta espainolez, eta azken finean olerki batzu egiten ditu ere bideoan. Artzen du kamara fijo bat ola, eta hasten da olerki hauek bera kontatzen, irakurri gabe eta oso ondo zari, bera bere interpretazioa ere ematen die, eta asko maite dut egiten duena. Eta beraz, erabaki nuen bere olerki bat, ola bideo baten soinu hartzea, grabatu, eta ola nik ere kantu horren, musika horren gainean, bitza dut bere horrek, zoren eskubituko oso. Han tipua da, Jose de la Serna, eta begiratu ya YouTubeen, Facebooken dago, eta baduka webgune bat uste dut, eta berriz ere egiten dut egia emengo jendeari izan, eta nahi nuenik manatu liburu hori, eta azken final ez ditu egiten, Mexikotik ez ditu kanpora bidaltzen txibaski gastu gilegira guanako, no? Agian liburu super cool batek manatzen batu bale batzu, manatzen baditu bale batzu, eta hemen badire, nik etorreko intzateke beren pasatu, intzateke erostera bat, eta agian balio du, ja, deskubri araztea poeta hori. Apuntatu duzu, oi, eh? Thank you.
permiso. El amor revuelve, desordena, acribilla, roba, miente y mata. No ames como instrumento, institución o religión. Ama como guerrillero, como asesino, como demonio, como Judas. Ama como fuego que abraza todo. Ama como arma, a golpes, a balazos, a pedradas, a mamadas, a cogidas. Despeina, rompe, patea y libera. Muere de amor, no vivas de amor, no sobrevivas. Grita de dolor, no calles de indiferencia. Vuélvete loca, loco. Esto de amar, como cualquier droga, tiene valor de ilegal, prohibido, oscuro. Amar con el corazón, déjalo para los sucios, corrientes, normales empleados de oficina. Ama con las tripas, con los huevos, con la vulva. Ama con gasolina, cerillos y napalm. Al final, con o sin precaución, con o sin amor, ya estamos muertos. Niseko atentatuak hori, eta aste berean edo aste berean tago, zekit, garai berean ziren Pokemon Go erokeri hortan, eta ez dakit, sokatu ninduen ea hola ikustea bi gauza hori zera aktualitate nagusiak, eta ez dakit, hain deus ikusteko dik egin hartan, zekit, biskat, nasmen bat sortu zen ere buruan, eta ez dakit nola kaltu hori zuzitzaren burura, eta bera zeren akiduen egitea berriz akustikoan. Listen, I know.
ezagutu egiagateko, nahiz hona estadio batzutan gotzen da, jena. Hori ez dut sobera ezagutu. Ja, batzutan gotzen da, gora, nabaitzen, ikusten jendea, eta batzutan nabaitzen da entzutea, eta hori gara kresan sensazioa dela, baina ez da... Nogai platzak egiten ez dut beste emozio oso alorarekin esan dut. Baina, ahi ez kaldean jotzen duzunean, famoso aldira zuen pogoak. Jendea, zelan dut, pogoak. Itzori zuekin ikasi dut, pogo, Willis on pogoak. Egin da, hor, jotzen dara zen nengo filan.
Ba, hori. Ongi kontent, jende animatzen bada musikan zuten, beti senario gara, zutiet. Hori izan da beti, dantza, jende hasta bada, dantzatzen mugitzean, izan egitea, senario gara musikak mintzaten zaira benetan, eta azken finean, musikak nahi konkitzen ditura filtro guzia hauek kentzeko, eta azken finean, hasteko piskatea askatzen, ez? Eta azken finean, ja, dantzatzea, mugitzea, hola, da benetako askatasun bat, eta ez duguna, umetan, txikitan egiten duguna, azken finean, egun bat egitea du, dantza bakarrik kalean, eta ondo dago, eta gero handitzen girenean, ematen duz dugula bide derecho gen egiteko, eta behar dugu montatu gudu oso bat, lau mila behunekin, eta behar dugu mila batekin, ja, derecho hori hartzeko begiro, ez? Eta, ostia, orain, bai, badabara, kriston jendea, droga atzako, eta orain, badugu derecho dantzatzeko, eta pixkatu dira, baina, zaki. No, gu parte hartzen badugu prozesu horretan jende biskat askatzea eta ondo sentitzea momentuetan dantzatzeko eta mugitzeko gara, kontent. Ezen atoki gainean gertatzen ari biren eta asun, konta, ite egiten ari garela, lehen nahi patu dozu adibidez, bueno, bakarkakoan egon direla momentu batzuk, ba, gauzak ikasi behar izan dituzula, etzen ekiela hortzaratuko zenuen diskoa edo ez. Claro, hor, zu bakarrik jartzen zarenean hortza gainean eta ikasiko zenituen hamaika gauza, eta gertatu, pues, eskizun beste, amaika, ez, anekdotan bat izango duzu... Bai, bai, gertatzen asko, eta gaur gertatu iratzen, ikin ez pala, eta egitea, gauzara askotan, egitzen dut gero jendearekin, eta jendeak zatu, ez dugu deus abaritu, ez dugu deus ikusi, ez dakit lagun honak dituzten gezturti diren, edo askot gehienetan jendeak ez den horretzen, nor aldibidez, pinen behar ezen soinu bat, egoten dola, zabaitez, Deetako espolita, ez baitan nahi dudana. Eta bai, hori lehen aldia jutzen duena pedala honekin hori dela beraz. Hori ez dakit, perla bat zuen kuriositatea hori ulertzeko, hori da pedala bat, bukle bat grabatzen duena beraz. Ez dut deus ematen soinu, ez da aurre grabaketari, dena egiten dut kontzertuan bertan, jotzen dut, grabatzen dut jotzen duen zerbait, eta hori buklean ipintzen dut, eta hori gainetik hasi naiz gehitzen ahontsak, eta hori. Eta beraz, noski, ez da bateria gasa hori menperatzeaz, eta ez da bina, ez da zuen egiten buklea, gero kantu osoa dago ezki, eta ez zira... Gau, mozta aldut egiz hasi, ben batzuta beste zira gotzen, eta ez zira, hola, jongo naiz, lau minutu honekin, eta zabaik egin, ez da eta lehen aldia ez da bitzen hona zen musika zuzenean lehen aldeko jaialdi akustikoan, konzertu akustikoan, eta lehen lan amaitu pixka zindartxuola, eta zirintzen bitzen bukleak eta egotzen, eta piskat ritmoa egiten duena mikroarekin, bom, bom, bom. Eta botan nahi ben sutitu, eta ez egitea piskat oiukatu, eta izatea piskat ora jauze batean sartu. Eta lupea, no, egan, amaitu horre eta musika segira dira, ipini non stopi eta dena gelditu zen, eta egitea izan da super harro, eta egitea superan, eta perizkiztu, eta azken binean, bueno, hori ere irautzen, irautzen, segundu erdi bat, edo. Eretako ez zen oso guzea. Eta gero ez daula behitzen, ja, jendeak azten du, begiz azten dago musika, eta ez dira basurik bat, eta baina... Hortik atatzen zira, eta behiru duzu musika otzi behar dut. Horten egun dut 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 dut. Bueno, baina ez duzu musika utziko gaur behitzat ez, ez dut tarte gehiago utziko digula. Oia, ez bat beratzen zegu? Apurtuak gehiago, bai? Jendeak nahi gula. Ba, egin modu bat, edera, bikotza, justu bikantu hori, gehizkia baitu gara musika zuten jaialdi horretan egin modu, eta prestatu edo dugu bat edo benaz dira, hasi bikantu bezala bat abertzen dut dutik, eta horren amaiera ikusko dugu, jena dugu txegitu gara, zera, dugu zuera, goxe zaita. Thank you.
edo zein sentimenduk biatzen du zenbait izen kulpabilitate tristura hau bezain daramat betidaniek ene baitan eskuturiek bainan gaurtik goiti mamia izanen du bainan gaurtik goiti bisai bat izanen du bainan gaurtik goiti izen bat izanen du bainan gaurtik goiti zure izena izanen du azaldu ez ziren distortxoen munduan azaldu ez ziren distortxoen munduan azaldu ez ziren distortxoen munduan azaldu ez ziren.
bertan badako, laku batean uste duten zara geretan. Horan da egiten alba. Azta ki, marbaitekin jotzeko gaudela guiz dugunekin berriz entzeratzen kontzertu gara ikustatzeko, eta kristongo hau diskarekin kontent, ja horrein estenatzenako da, batez ere hor, jasigira berriz entzeratzen lokalean, eta horrek ez du presiorik, ez, gara indar askorekin, eta horren nolko kristongo hori egiteko. Nire asko bazen, hortako, ja, ora, egitzuak izan nion, egi, baina ezke, bila nire asmo bazen, proiektu hori ustea momentukotz, irizikin hasien gira behiro. Gauza da, jaren pasatu dut hilabete bat, jogabe diskak gabatu dugu nanta hori. Eta jaren faltan botatzen zitzaio, beraz, nintzen bitzatzen ea zaila, zango zera da ustea osoz, beraz. Horren izango da, gurizekin jotzea lehentasuna, eta gero jotzea da lekoa gautatuz, eta bai badut aukera horako leku beder, eta ez dakit, aukera bereziak hori egiteko egin duetu, eta plazak. Nola, gozara bakarka. Urrengotan? Bai, urrengotan. Ba, astartan dut hori iparralen, Larresoran, beraz, bi kontzertu horiek eta Larresorakoa ziren pixkat, hori saldu nuena, azken kontzertuak hori bidaren amaiera. Eta gero, azken pinean deitu didate, Uso Pop Festivaleko lagunak, hori dira, iparralen egiten festival bat, eta biziki gozoa, eta hori egiten dute maiatzean uste dut, eta egiten dute gaualdi batzu gara urtertzea. Eta gombidatu nahute egitea azaldu bukaeran bat, eta beraz hona judiatzen, eta lagunak bila alde batetik, eta gainera nahi dut jo oso paperenaz, ondo pozatu behar nahez ahirekin ere, eta gero nahez horretan horrek izango dira behar ingoa. Eta hori baino lehen, hasten gira uizekin beraz azalean emeletzean Barcelonan, eta gero Durangoko azokan, eta nahitzean, eta hori bila bat. Nahi du edak aurkituko du. Ba, urte betetzera elzaitezen, emai gozu zerren gehiago. Kantu hori dago nago CD-an, albumak badauka edizio bat biniloan eta beste CD-an. Eta CD-ak, nire nahiko ditut biniloan, beren CD-ak emateetan aukera bat dela askotu zagoa, eta beraz biniloan emako kantu eskutatu bat edo diskaren bukaeran, eta hau da. Informazio bezala ez dut CD-erik xatzeko gozen, eta atzera gortu dira ez daukat beste. Eta hala ere, nire izot kantu. Atean etxi dut ta bizkarra eman dio korridore ez ezagun argian undan bilatzen dut orain atean etxi dut ta bizkarra eman dio korridore ez ezagun untan argian undan bilatzen dut orain eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka eskua
Baude musikari batzuk hola bere musikakin asetze dianak eta beste taldeen kontzertutara eta ez dianak juten. Zure kasua da hori edo... Ez nik bai... Baduzu denborik beste tago hori, beste kontzertu da juteko. Denbora gutxi edo ez dut hartzen hori betiko ez da behar. Eta gero dagoetzen nahi zen, azken filan nerekin magiak segitzen duz, esan dutia gertzen nahi zen kontzertu batean batuetzen, eta gertzen nahi zen, ibiltzen da sobera hongi nire barnean egiten, wau, ze hongi hemen ez zetea, eta aldeo dut pentsatu, jo marrez gehiago kontzertutara, eta gertzen ditu joten. Izan da hitzen, asko maite duzan talde batzu, eta horrekin nire dutzen nahiz, eta dutu hori zaren nahiz talde batzuetaz, eta oso pozitzen nahiz, dan gero edo zen kontzertutan, azken filan, askotan da pixkat pereza ez joatea, baina gero nahi zenean ez nahi zikoen demuntzen. Oso gutxitan gara pasatzen da kontzertu bat joatea eta esatea, aspatzen da, dut etxera sartu. Ez genpian beti gustatzen zen pila bat, gero beste gozala da. Baitu zera belakiak nahiko nekatuko egin eta berazia ez dut beste aguantatzen estuen bulumena eta kontzertu guziak. Zer direz jaialdiak eta hori nun dauden zortzi kontzertu segituan nekatzen ez oso ez da. Gero joatea, kontzertu aretu batera, eta taberna batera, eta kontzertu bat ikusola, asko, muskera nire gehenean, nire asko putzatzen du, bere muskerak. Misterik. Jo, garren disko aterako duzu, kontzertu bat aterako duzu. Bai, eta probo pixka daite. Ez, ez, azaldu dugu, hansu eske, zuen ez dakizue, egin nuen diska hori beraz, ez dauka dara sortzeko, nire hon bezik. Dago elektrikoa eta talde bat balego bezala. Nik dit joi dut tresna guztiak, dago bateria bat, gitarra, basu, teklatu batzu, osatxo batzu. Eta beraz, ez du dut ikustekorik gaur jo dudan duidunarekin. Eta beraz, pasadean hilabetean, hilera astapenean, egin nuen kontzertu berezi bat, crowdfundingean partu zuten jende bat zuentzat, eskertzeko, eta izan zen aukera azken filan kontzertu berezi hori egiteko estudio baten barnean, Amanita estudioan ongi duen, Iparraldean. Eta beraz egin dut kontzertua, grabatu dugu audioa, bidua ere peskan oso ezki. Eta audio honekin egin dut... audio hori aterako da zede batean. Hora, eskainiko dut crowdfundingen partu hartu zuten jendeari eskertzeko gauzagatik. Eta beraz aterako da orain bigarren diska hori izango da diska akustikoa formatu honetan. Eta ez dakit hilabetean zarra duaterako da. Imaginatzen dut galdera ez dara hori baizik eta jokan dut dutik izango den beste proiekturik eta asma dut segitzeko. Egia jateko, horrein tenek dakizuela dena dina. Beak izan ditu nuen eta abast urte hasteko musika nire izenean egiten eta bakarrik eta gustatze bila bat. Bai diskaren esperientza hori, bai batez ere hori horrein dutzea areto txikitan eta jendearekin parez pare. Beraz bai, asmoa dut segitzeko hortan eta kantu berak egiteko, grabatzeko. Albumagoa ez dakit, eta iduritzen zait, baina orte aipatzen dira, diskaren zedearen, albumaren garaia amaitu dira. Eta beraz bizut gero eta gehiago jomo bidera beste gauzko batzuetara, baina bai, asmoa dut kantu berak egiteko, grabatzeko, publikatzeko, eta etorreko da behar da momentua. Aterako zuzeneko disko hori, ez dut ezen momentu. Hau, izango da zede bat. Baina, crowdfunding egin duten ez aldo akarrik edo irekia izango da? Izango da, oparitua crowdfundingen partu hartu zuzenik, crowdfundingen goi behirako laguntza eman zuten nahi edo, ez zuten nahi edo. Eta azken bidean dira, kontzertuetara komunikatzen dituen, eta beraz, kontzertuera beto giren jendea, izango du diska opari bezala, eta hori izango dute horren horretzapena fisikoa. Eta gero nolaz, fabrika batean ez dituzte egiten bakarrik, berroita maa diska, behitut beste batzu, eta beraz, bendakatuko dira, salgai izango ipiniko ditut nahi duen entzit. Azkarik asko jurnik, plazera. Zuen, jurnik, eta laguntzen. Ba, gogoratu urrengo hilabetean, 19, ez, 20an, Irazoki eta Beñata Xiari bikote brutal bat dutu dut hemen. Eta, bueno, ez hau zizpaitu zua ikusiko ez da rezatzen dut ala da. Eta gero, abenduan, Cabeza Fuego. Eskatuko dugu esne bentzaren cover bat egiteko, horren animatzen da. Eta hori xe, ba, apuntatu nahi bat zue, guantxe bertan aukera da, gertzua apuntatzen.
Eta, bai, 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 bai